Kaixo eta ongitorriak gaurko saiora. Gaur Agurne Gaubeka izango dugu gurekin, hizkuntz eskubideen behatokitik. Orain, has gaitezen eguneroko edukiekin. Gaurko komunikabide desberdinetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Albiste nagusia, nafar ikasle bat koronabirusa baztertzeko Erroman geratu dela da. Gainera, sektore publikoak 2014etik 5.000 lanpostu gehitu dituela ere azpimarratzen du azalak. Eta argazkiaren bidez aldiz, Sánchez eta Torrak elkarrizketa mahaia estreinatu dutela jakinarazten du. Bestalde, aierdik, babes ofizialeko 91 etxebizitza Belosoko herripatik Arrosadiara eramatea proposatu duela ere jasotzen du Notiziasen gaurko azalak. Baita, Txuma Peraltaren abokatuak Bizkaien deklarazioa baliogabea dela esan duela ere. Horretaz gain, bi gizonek haien emazteak hil dituztela jakinarazten du, bata Madrilen eta bestea Sevillan. Bukatzeko, alde batetik, autonomo gisa aritzeko 3.500 euro bitarteko laguntzak eskainiko direla nabarmentzen du egunkari honek. Eta bestetik, hizkuntza eskoletako azterketek 5. froga bat gehitu dutela aipatzen du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Koronabirusa dela eta Txinan interesak dituzten nafar enpresen kezka nabarmentzen du titularrak. Argazkiaren bidez aldiz, gobernuak 2 batak kamioiak N121 errepidetik aterako dituela espero duela jakinarazten du. Horretaz gain, TDT-ko frekuentzien aldaketak Nafarroa osoan eragina izan duela ere jasotzen du azal honek. Baita Sánchez eta Torrak hilabetean behin bakarrik elkartzea itundu dutela. Bestalde, etxebizitza sozialak Erripagainako herriparen behealdera pasako direla aipatzen du. Eta bukatzeko, kiroletan, Tximi Abilak bere lesioaren ondoren hitz egin duela jasotzen du egunkari honek. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak distantzia kontutan hartuta, Torrak eta Sánchezek hilean behin hitzordua egingo dutela dio. Argazkiaren bidez aldiz, Euskal artearen iragana, oraina eta etorkizuna arko azokan ikusgai dagoela jakinarazten du. Horretaz gain, Euskal Herriko ospitale guztiak koronabirusarentzat prestatzen direla ere nabarmentzen du Garak. Zaldibarren inguruan, urak amonioa detektatu duela eta Euskal Herria Bilduk zenbait metal astunen parametro oso altuei buruzko alerta zabaldu duela jasotzen ditu azalean. Bestalde, Estatu Batuetako eta Mexiko inguruko emigrazioari buruz erreportaia iragartzen da, baita Bergara errealeko jokalari ohiari egindako elkarrizketa ere. Bukatzeko, kiroletan, Atletikek takoni irabazi eta kopako finalerdietara pasa dela nabarmentzen du. Ikus ezagun orain gaurko berria. Titular nagusia, Kataluniako Generalitateak eta Espainiako gobernuak bilera prozesu bat hasiko dutela da. Horretaz gain, Arriolak orain enpresei zabortegietara jotzeko tasa bat ezarri nahi diela ere aipatzen du egunkari honen azalak. Baita Alemaniak eutanasia legezko bihurtzeari ateak ireki dizkiola ere, auzitegi konstituzionalak galarazpenak kenduta. Bestalde, etxebizitza politikari ere eskaintzen dio tartea, eta Barakaldon familia bat kaleratu dutela ere jakinarazten du. Kiroletan, Atletik kopako finalerdietara pasa dela nabarmentzen du, Garazik sartutako 2 goli esker. Eta bukatzeko, kulturan, Juana Inez Gurutzeko antzerkia musikalera pasa dutela jasotzen du portada honek. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, zezenketen aldeko fundazio batek, zientifikoki tauromakia ez dela haurrentzat kaltegarria esan duela da. Horretaz gain, antzokisareak Nafarroa osora 52 ikuskizun eramango dituela ere jakinarazten du. Eta bukatzeko, LAB sindikatuak aurrekontuetan patronalaren eskua dakusala ere azpimarratzen du komunikabide honek. Horretaz gain, Nafar gobernuak Erripagainako etxebizitzak tokialdatzea proposatu du. Nafarroako gobernuak akordio bat onartu du Iruñako udalari udalaz gaindiko eragineko plan sektorialean moldaketa urbanistikoa proposatzeko Nasubinsa sozietate publikoak Erripagainako Belosoko herripan egin beharreko alokairuzko etxebizitzak lursailaren beheko eremuan egiteko, guztiz laua den lurretan, eta hala magala eraiki gabe uzteko. Horrela, Erripagaineko planak
Iruñeko udal mugapeko eremuaren zatian aurreikusten dituen etxebizitza publikoko eraikinak sustapen pribatuko beste bizitegi bloke mugakidearekin lerrokatuta geratuko lirateke, eta hala eraikitako eremua osatuta geratuko litzateke. Hirigintza irtenbide horrek hegalaren babesa bermatzen du, berdegunearen azalera handitzen du eta parke bat sortuko du herripan, auzokoen zati batek eskatzen duen bezala. Era berean, exekutiboak proposatutako neurri urbanistikoak aurreikusitako etxebizitza publikoen kopurua erdira murriztuko ditu, eta 3 blokoren ordez 2 egingo dira, bat 54 etxebizitzarekin eta bestea 57rekin. Aurreikusitako gainontzeko alokairuzko etxebizitzei dagokionez, Jose Maria Ayerdik gobernu osteko prentsaurrekoan azaldu zuen moduan, herripa gainean eraikiko ez diren beste 80 etxebizitzak auzoan utzitako udal lurzoruko eremu batean egingo dira, Iruñeko udalak iradoki moduan. Eta gainera, Nafar gobernuak ere koronabirusari aurre egiteko komisio bat sortuko du. Nafarroak departamentu arteko komisioa sortuko du COVID-19 koronabirusaren osasun alertaren aurrean, estatu erkidego eta foru osasun sisteman bertan koordinazioa sakontzeko. Zentzu horretan, Nafarroak lurraldeen arteko kontseiluan adostutako protokoloari jarraituz, prebentzio eta zaintzarako dispositibo osoa eguneratu du. Protokoloan, zona berriak sartu dira, hala nola Italiako iparraldea, Txina osoa, Hego Korea, Iran, Japonia eta Singapur. Ikertzeko kasu posiblea definitziko irizpide epidemiologikoren zati gisa. Orain arte, Nafarroako ospitalegunean egindako 12 probak negatiboak izan dira. Ospitale horrek, Naiztuterako eta Lizarrako ospitaleek edota lehen arretako sarea eta larrialdietako zerbitzu ezberdinak prestatuta daude, eta Nafarroako osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuak eta osasun departamentuak berak koordinatzen ditu, edozein gertaerari aurre egiteko. Goazen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur goizean hodeitza saretua egongo da eta arratsaldean kantauri isurialdean zaparrada batzuk espero dira. Hego haizean nagusituko da egunaren lehenengo zatian eta hodeitza zulatu eta tarteka ostarte politak irekiko dira, bereziki barnealdean. Temperatura nabarmen igoko da eta maksimoak 14-17 gradu artekoak izango dira. Alabaina, eguerditik aurrera, haizea ipar-mendebaldera aldatuz joango da, eta kantauri isurialdean zerua lainotu eta tarteka zaparradak botako ditu, bereziki kostaldean eta ekialdean, eta zonalde hauetan sarriago botako ditu eta mardulagoak izan daitezke. Egunaren amaieran, haizea berriro ere hegotik finkatuko da. Bihar, ostiralean, giro argia eta epelagoa izango dugu. Hego haize leuna mugituko da eta temperatura 17-20 gradu artera igoko da. Goizaldean, oraindik zaparrada txikiren batek ihes egin dezake, eta behe-lainoa ere sortuko da barnealdeko hainbat bailaretan, baina hauek desegin ostean urdingune zabalak gailenduko dira. Giro eguzkitsua nagusituko da eguneko momentu askotan. Gauean, hego-mendebaldeko haizea zakartuz joango da. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1863ko otsailaren 27an Joakin Sorolla Espainiar margolaria jaio zen. Egun berean, baina 1910ean, Joan Bennett estatubatuar aktorea jaio zen. 2 urte beranduago, 1912ko otsailaren 27an, Lawrence Darrell Britaniar olerkigile, eleberrigile eta saiakeragilea jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1932an, Elizabeth Taylor Britaniar estatubatuar aktorea jaio zen. Udalerri desberdinetako albisteak ikustera pasako gara orain. Holtzako zendean, gaur arratsaldeko 5etan, haur eskolak ate irekien jardunaldia ospatuko du, aurrematrikulazio kanpainaren barne. Horretaz gain, eta hurrengo asteari begira, martxoak 8 izango denez, zenbait jarduera antolatu dituzte honen inguruan. Martxoak 6 ostirala zinema egongo da 8etan Izkuen. Martxoaren 7an larunbatean antzerkia 7:30 Ororbian. Eta igandean, martxoaren 8an, Arazuritik Ororbiara oinezko martxa egingo da goizeko 12:30. Uharten bestalde, mendi taldeak irteera antolatu du Gurrutxaga mendira igande honetan.
Goizeko 8etan San Juan plazatik abiatuko dira, eta ibilaldiak 5 orduko iraupena eta zailtasun maila ertaina izango ditu. Noainen, gainera, igandean aurrentzako zinema egonen da. Dumbo pelikula ikusteko aukera izango dute 5 urtetik gorakoek 6etan kulturetxean 2 euroterdiko sarrera ordainduta. Iruñari dagokionez, agerikoa da dagoeneko irubebikoitz.pamplonaskultura.es webgunean ikus daitekeenez, 2020ko Sanferminetako kartel lehiaketan izena emateko prozesua digitalizatzen hasi dela. Uneotan, Iruñeko udaleko kulturako webguneko hasiera horritik eta berariazko banner baten bidez, lehiaketara jatorrizko lanak aurkeztu nahi dituztenek harremanetarako helbide elektroniko bat ematen ahalko dute. Eta sistema batek helbide horretara bidaliko die abisu bat, lehiaketan parte hartzeko epea ofizialki hasi eta parte hartzeko formularioa gaitzen denean. Aurtengo oinarrietan dago ezarrita 2020ko Sanferminetako irudia sortu nahi dutenek hautagaitza online bakarrik aurkeztu behar dutela. Horretarako formulario bat erabili beharko da, gaztelaniaz, euskaraz eta ingelesez eskuragarri egonen dena. Eta horri erantzi bereizmen txikiko JPG fitxategian jatorrizko kartelaren diseinua. Horixe da prozedurako berritasunetako bat, baina badaude ere beste berritasun batzuk. Esparru materialean udalak beretzat gordetzen du aurkeztutako jatorrizkoetako akats ortotipografikoak zuzentzeko aukera. Eta prozedurari dagokionez, helbide elektroniko bidezko sistema bat ezarri da parte hartzea digitalki baliozkotzeko. Eta Iruñeko kontuekin bukatzeko, gaur jarduera irisgarrien zikloa hasiko da. 4 hileko honetarako aurreikusita dauden 3 hitzaldien lehenarekin. Javier Mangado Urdaniz biologo eta irakasle erretiratuaren eskutik, Iruñeko antzinako zezen plazak historian zehar saioak zezen plaza gisa erabili diren 4 tokien errepasoa eginen du, gaur egungoa eraiki aurretik erabilitakoak alegia. Bide batez, hizlariak hainbat kontu, pasadizo eta entzierroari buruzko gertaera historikoen errepasoa eginen du. Hitzaldia Zabalguneko Zibiboxean izanen da, ikusi, entzun eta txalo egin zikloaren barruan, eta sarrera librea izanen da jarduera hasi baino ordubete lehenagotik gonbidapena hartuta. Hitzaldia 7etan izanen da eta apirilaren 30ean errepikatuko da euskaraz, Zibibox horretan bertan. Zikloko hurrengo hitzaldia de Nueva Amsterdam a Nueva York martxoan izanen da eta Idoia Albeniz historialariak emanen du. Hiri ikoniko horren sorrera, funtsezko pertsonaiak eta bilakaera historikoa zein soziologikoa izango ditu hizpide. Orain agurne gaubeka dugu hemen gurekin, hizkuntz eskubideen behatokitik. Kaixo, zer moduz? Kaixo, be. Zer egiten duzue hizkuntz eskubideen behatokian? Zer da? Bai, egia da jende askok, batzuk ezagutzen gaituzte, batez ere nik esango nuke Nafarroan, baina egia da ere, beste jende askok entzun duela, baina ez daki oso ongi zer egiten dugun, ez? Hizkuntza eskubideen behatokia gara fundazio bat, irabazi asmogabeko fundazio bat, eta egiten duguna batez ere da herritarren hizkuntza eskubideen babesa eta defentsa aurrera eramaten dugu. Babesa eta defentsa egite hortan jasotzen ditugu batik bat herritarren kexak, hizkuntza eskubideen urraketak daudenean, zorionak ere jasotzen ditugu, entitate, enpresa ezberdinek hizkuntza eskubideekiko begirunea dutenean adierazten diote herritarrek zorion hori, eta guzti horrekin egiten duguna da pixka bat Euskal Herri maila osoko diagnostiko bat. Aztertzen ditugu herritarrek non pairatzen dituzten hizkuntza eskubideen urraketak, eta guzti horrekin urteko txosten bat ateratzen dugu.
Baita barnebiltzen ditugu urteko txosten horretan legedi aldaketak, eman diren araudiekin eman diren berri ezberdinak, Europar Batasunetik datozen legedi ezberdinak, aztertzen ditugu eta irakurketa o diagnostiko orokor bat egiten dugu. Eta nolakoa da egoera gaur egun, urraketa asko daude, hizkuntza eskubideen urraketa asko? Bai, egia esan askotan herritarrak ez dute kontzientzia edo ez dute kexari jartzen, baina horrek ez du esan nahi urraketarik ez dagoenik, ez? Urraketak ari dira ematen ez bakarrik Nafarroan, Euskal Herria osoan ematen dira, eta batez ere ikusten dugu Euskararen lurralde osoak duela babes legedio, babes falta bat, errekonozimendu falta bat ere, eta horrek urraketa ezberdinak ekartzen dituela eskubideekiko, ez? Eta garrantzitsua da, kexatzea? Bai, uste dugu herritarren kontzientzia askotan uste dut ohitu garela, ez? Gauza batzuk, prozedimendu batzuk gaztelaniaz egitera, administrazio batzuetara jotzerakoan zuzenean gaztelaniaz egiten dugu, aurreikusten dugulako, zango digutela, erantzun digutela betikoa, orduan nik uste dut bai, garrantzitsua dela, batez ere hori guri ere asko laguntzen digulako diagnostiko bat egiten, eta era berean ere uste dut herritarrak egoera horien aurrean, batzutan kokiltzen gara, burumakur joaten gara ere, eta etxipen puntu batekin, eta nik uste dut ona dela kexa egitea, eta gu ere hortako gaude, herritarrei akuilu lanak egiteko, eta babesa emateko, eta hori adibidez erakunde batzuen aurrean, bete behar batzuk gogorarazteko, ez? Eta zuek, kexa horiek jasotzen dituzunean, gero helarazten dizkizue, ezakit esaten diozue entitateari edo... Bai. Zer egiten duzue kexa horiekin? Bai, guk bide ezberdinetatik kexa jasotzen ditugu, eta kexa horiekin guk bideratzen diegu normalean gutun ofizialak bideratzen ditugu, bai enpresa edo erakunde horietara, gogorarazten batzuek legezko betebeharrak dituztela, eta legez betebeharrik, esan dugu, lege babes falta dagoela, ez eukiarren, azkenean guk egiten duguna da, giza eskubideen adierazpen unibertsalean oinarrituz batez ere eskubide horien rekonozimendua eskatzen diogu bai erakundei o enpresa ezberdinei. Eta ze kexa mota jartzen dira gehien? Gehien, bai, esan dugu zorionak ere jasotzen ditugula, baina bai, kexak jartzen dira, eta nik esan kexa guztiek dute bere garrantzia, baina azpimarratuko nituzke osasungintzarekin zerikusia dutenak, segurtasun indarrekin pairatzen dituztenak, azken aldian ere eman dira garrantzitsuak, hezkuntzako hizkuntza eskubideen urraketak ere azken aldian eman dute zer esana, eta gero orokorrean nik esango nuke ere administrazioarekin harremantzerakoan herritarrek kexatzen direla, hori bai. Eta ez bakarrik arreta zuzenean, baizik eta edoze informazio gutun, jakinarazpen, helarazterakoan herritarrei, hori beraien hizkuntza eskubideak ez direla errespetatzen, eta gero baita hori arazoak adibidez erregistro ezberdinetan, euskeraz eukitea, ez dakit, zure aurra euskaraz inskribatzea eta horren euskarazko dokumentua eukitzea, eta horri balioztasunik ez ematea administrazio batek, adibidez. Eta gero ere jasotzen ditugun hizkuntza eskubideen urraketak bakarrik ez, baizik eta gainera nolako moduan jasotzen dituzten herritarrak ez, azkenean hori erantzun txarrak eta nolako momentuak pairatzen dituzten hori nabarmenduko nuke. Eta Europar Batasunetik edo, badago legeren bat guzti hau ez gertatzeko? Bai, Europar Batasunetik badago eremu urriko edo euroituna deitzen dena, eta hori 2001an Espainiar Estatuak ratifikatu zuen, horren inguruan hainbat gomendio
etorri zaizkio urtero nabarmentzen ditugunak eta Espainiako gobernuak ez ditu betetzen. Carolina Darias ministroak gutxi bota zuen, adibidez, zer publikoetara, lanpostu publikoetara, lanpostu bat atera aurkezterako orduan, ez zela meritu bezala, baloratu beharko zela euskara. Ez dela hizkuntza eskakizunik egin behar, meritua bezala. Horren inguruan, zer pentsatzen duzu edo? Guk uste dugu, eta hori esaten dugu, Europar Batasunetik ere, Europako Kontseiluak behin eta berriz esan dio, hizkuntza eskubideak bermatzeko behar dela hizkuntza eskakizun bat jartzea. Ez da bakarrik meritatzea, hori ikusten dugu argi Nafarroan gertatzen ari dena, ez? Toki askotan Alemaniarako txinatarra jakiteak duela balore berdina euskara jakitea bezala, ez? Eta horrik ez du bermatzen, azkenean lanpostu hortan zerbitzu bat, herritarren zerbitzura egongo den pertsona horrek euskara jakitea eta ondorioz hizkuntza eskubideak behin da berriz urratuak izaten dira. Eta aipatu duzun bezala, Nafarroan orain ere urraketa asko ematen ari dira, ez? Bereziki gobernutik eta Iruñeko udalatik ere. Hori da, Nafarroan... Horren ere jaso duzue zerbait konkretuki kexaren bat? Bai, Nafarroan ikusi genuen, azken aldian eraso ezberdinak ematen ari dira, eta lehenengoa etorri zen 2017ko Euskararen dekretuaren inguruan, ez? Hor ikusi genuen nola euskara meritatze hortan ere Nafarroako zonalde batzuetan hori atzera bota zuten, euskarak edo ez du meritatzen edo beste hizkuntza batzuek bezala meritatuko du. Eta gero bebai Iruñako euskararen ordenantzarekin pasatu dena, ez? Atzera bota dute eta egindako aurrera pausu guztiak berriz atzera bueltatzen gara, rotulazioak, jakinarazpenak dena jartzen zen elebitan egon beharko zela eta orain berriz bueltatzen gara, da ez dago inongo bete beharrik. Honek kezkatzen gaitu eta bai aipatzen zenuen kexen inguruan, kezkatzen gaitu batik bat Iruñea hiriburua izanik, zonalde eremu euskalduna, hau da legeak ezarritako izen bat, ez, berez ez gaude horren alde, eremu euskaldunetako pertsonak ere kesatzen zaizkigu nolatan beraiek adibidez osasun zerbitzu bat edozein zerbitzu euskaraz bermatua izan beharko zutenean, Iruñera jotzean hor ja ez zaizkiela beraien eskubideak bermatzen. Adibidez, ez dakit osasun gintzen, beraiek badute pediatra euskaldun bat, baina Iruñera jotzerakoan ja hor zonalde aldaketa bat dago eta hor ja beraien hizkuntza eskubideak ez daude bermatuak. Horren inguruan kexak heltzen zaizkigu. Eta bai garrantzitsua dela, azkenean euskararen lege horrek dituen mugak, ez, eta diskriminatzailea dela eta berdintasunaren kontra duela behin da berriz aipatzen dugu. Eta orain ere hezkuntzan, ez, haurreskolen kontua, Mendigorriako eredukoa. Hori da, hezkuntzan guk aipatzen dugu egon beharko zela maila guztietan euskarazko eskaintza bat. Zergatik, azken aldian, hasi dira pixka bat diskurtso honek eskatzen gaitu ere eskaria eta eskaintzaren trampa hori, ez? Nik uste dut hezkuntzan ere egiten ari diren eskaria eta eskaintzaren inguruko diskurtsoa eskaini behar da euskara jendeak eskatzen duenaren arabera. Hori trampa hutsa dela. Ari gara eskubideetaz. Orduan, zuk eskubide bat ezin duzu errekonozitu edo ez dagoen eskaria edo eskariaren arabera. Imaginatu beste edozein eskubidekin hau gertatuko balitz. Adibidez, LGTBI kolektiboaren eskubideak rekonozitzen ditut, LGTBI kolektiboko pertsona gehiago edo gutxiago izan. Eta hemen bai eta hemen ez. Hori ezin duzu egin. Orduan, gu esaten ari garena da, hezkuntzan egun ditugun arazoak
bai aurreskoletan, bai Mendigorriako kasuan adibidez gertatzen ari dena, bai unibertsitatean ere azken nupetik ikusi dugu gertatzen ari dena, da eskaria dagoen tokietan ere ez ara bermatzen ari. Orduan, eskaria eta eskaintzaren eskusa jartzea eskubideetan ez du balio. Eta kezkatzen gaitu ere, bai alderdi politiko batzuk, o pertsona batzuk, nolatan beste eskubide batzuekiko baduten errekonozimendu bat eta defendatzen duten eskubide hori azkeneraino, eta aldiz hizkuntza eskubidea eta euskara erdetik daudenean, hor ja eskaria eta eskaintzara eramaten duten diskurtsoa, ez? Eta eskubide bezala aitortzen, Hori da. Adibidez, lehen esaten genuen, administrazio publikoan lanpostu bat ateratzerakoan, hor kurioso egiten zaigu, eskubideen parametroa ja jartzen dutela beste toki batean. Eta da, lanpostu hortara joaterakoan zuk dituzun ezaugarrien araberakoa. Esan nahi dut, eskubidea da herritarrak duena. Ez lanpostu hortara aurkezten denak duena. Lanpostu hortara aurkezten dena doitu beharko da eskaintzen duen zerbitzura edo lanpostu horren ezaugarrietara. Eta ez alderantziz. Orduan, uste dugu hori, tranpa ezberdinak egiten ari direla hizkuntzaren gaia benetan eskubide bezala ez onartzeko. Eta orduan, zuentzat, hizkuntza eskubidea beste edozein eskubideren maila berean dago, ala badaude maila desberdinak? Bai, pertsonen eskubideen adierazpen unibertsalak berak berez esaten du pertsonak ezin direla diskriminatu, sexua, erlijioa, arraza eta hizkuntza ere aipatzen du. Egia da, beste eskubide batzuk aurrerantza joan direla, barneratu ditugula hobe gizarteko esparru guztietan, baina hizkuntzarena sokoratua gelditu da. Nik honi ikusten dizkio eta agian bi arrazoi bat da, ez da modan jartze hori, baina bai mobilizazioa, herritarren mobilizazioak, bai beste hizkuntza batzuk, rekonozimendu maila batetara eraman dutela, hori alde batetik, baina gero bai ikusten dut ere eskubide batzuek hori politikoki kokatuak ere badaudela eta beste maila batzuk sartzen direla horrez, bestelako kontu batzuk. Orduan hor bai uste dut lanketa asko dagoela egiteko. Oinarrizko eskubide bat da, hizkuntza eskubidea, eta adibidez hezkuntzan bermatu beharko zen maila guztietan. Ezin da izan aurreskolak jartzen ditut gehiago edo gutxiago, ea zenbat guraso dauden kontabilizatuko dut, ez, haur batek izan beharko zuen edonon oinarrizko giza eskubideak errespetatzen dituen hezkuntza bat jasotzeko. Hori ari gara esaten hezkuntza bat arrazista ez dena, baino bere hizkuntza eskubideak bermatuko dituena ere, ez? Eta herritar batek sentitzen badu bere hizkuntza eskubidea urratzen ari direla, zer egin beharko luke? Guk komendatzen duguna da, laguntza behar baduten, uste dut garrantzitsua dela eskatze hori, euskarazko zerbitzua bat eskatze hori, adibidez, baina bai gero indefentzio batean zalantzak badituzte edo dena delakoa komendatzen diogu gure hizkuntza eskubideen behatokira etortzea, deitzea, baditugu baliabide ezberdinak, erabiltzea, ezagutu, sartu interneten, kuskuseatu pixka bat, eta guregana etortzea, ez? Askotan akuilu lanak egite horrek ere balio duela ere ikustea zenbat kexa jasotzen dituzten administrazioak hor gaudela, eta azkenean hori gu garela legedia aldatzeko giltza edo, ez? Eta hortan bai bide ezberdinak ditugula behatokitik. Eta zein baliabide dituzue, aipatu duzu? Bai, irubebikoitza euskararen telefonoa.eus horrian sartzen bazarete, hor badago telefono bat, edo zein pertsonak dei dezake telefono hortara, eta pixka bat gertatu zaiona guri azaldu, eta guk lagunduko diogu. Gero badugu ere web orrialde horretan badago alta ematea erabiltzaile bezala,
oso erresa da, erabiltzaile bat sortzen duzu, eta hor zuk idazten dituzu kexa guztiak, argazkiak igo ditzakezu, ez dakit, zu jaso duzun gutun batena, dena derelakoarena, eta gurekin harremantzeko ere era zuzen bat litzateke, eta gero modernoagoa entzat edo badugu Akuilari aplikazioa, mugikorrerako aplikazio bada, oso erreza da, jaisten duzu eta edonon zaudela ateratzen duzu argazki bat, o bidaltzen diguzu zer pasatu zaizun, eta horren bidez ere gurekin harreman zuzen bat izan dezakezu. Eta berez ez du denbora askorik hartzen, ez? Kexa bat jartzeak. Zagian jendeak pentsatzen du, hori da, bai, baina, bueno, manditugun baliabideekin egun edonor du mugikorra eta bestela hori, dei bat egin, kontatzen diguzu momentu baten zer pasatu zaizun, eta bestela hori. Akuilari aplikazioak ematen duen aukera da, eta bai, euskararen telefonak ere, azkenean zuk, kexa hori jarri duzu, gurekin harremandu zara, baina gero jasotzen ditugun erantzunak eta zure kexaren inguruko prozedura nola doan ere segimendu bat egiteko aukera ematen dizu. Orduan guk animatzen ditugu herritar guztiak kexa jartzera eta benetan hizkuntza eskubideen gaineko diagnosia errealago bat egiteko aukera emango digula. Eta zenbat eta gehiago kexatu ez, agian kasu gehiago ere. Hori da, alde batetik dugu mobilizazioa, baina bestetik ere hori indar hor egin behar dugu ez, egunerako kasu errealak eta herritarrak nola sentitzen garen, zer pairatzen dugun, zenbat denbora eramaten gaitun batzuetan prozedimendu bat euskaraz egin nahi duzu, esaten duz, bueno, ni joango naiz eta gaur euskaraz bizi nahi dut, euskaraz egingo ditut prozedimendu ezberdinak, bai udalarekin, o bai enpresa hontara, zenbat denbora gehigarri behar duzun euskaraz prozedimendu berdina egiteko. Eta aipatu duzu ere beste modua mobilizazioa dela, ez? Eta horren arira, larunbat honetan... Hori da, gu atxikitu gara ere larunbat honetako mobilizazioara, Bosterritan Golem zinemetatik irtengo dena, eta azkenean muina da hori ez, euskaraz bizi nahi dugula, eta euskaraz bizi nahi dugu beste gabe gure eskubidea delako. Hor badira hainbat kolektibo eta benetan herritar guztiak animatzen ditugu euskaraz bizitze hori azaltzera. Euskaraz bizitzea izan daiteke euskaraz ikasi, irakatsi, euskaraz egunerokotasunean harremandu nahi dugula azaldatzera pixkat. Mila esker, honetartzagatik guzti hau kontatzera, eta jendea animatu dadila manifestaziora eta kexak jartzera, ez? Hori da, konturatu egi gaude eta ez gara konturatzen benetan kexatu gaitezkela. Benetan. Eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, agur. Bukatzeko, errepasatu dezagun aste hontako agenda. Gaur, Xabier Artieda ipuin kontalariak saioa eskainiko du 6etan Atarrabiako kulturetxean. Eta ordu berean, Kamixibairekin ipuin kontalariak saioa egongo da San Francisco liburutegi publikoan 4 urtetik gorako haurrentzat eta sarrera librearekin. Gaur ere, baina 7:30 eta karrikirin, dena nahi dugu liburuaren aurkezpena egongo da. Bihar, Katakraken, Txinua Atxeberen gainbehera dator dena liburuaren aurkezpena egingo da 7:30. Eta gauean, Totemen, Xabi Bandini eta Izaki Gardenaken kontzertua izanen da. 9:30 hasiko da eta sarrerek 9 euroko prezioa dute. Horretaz gain, larunbatean Atopia RPG partida antzerkia izanen da 5:00 Katakraken. Eta ordu berean, baina Atarrabiako kulturetxean, haurrentzako Batman Lego filma egonen da ikusgai, euro bateko sarreraren truke. Larunbatean ere eta 5:00 Euskara eskubidea lelopean manifestazioa egongo da Golem Baionatik abiatuta. Larunbat honetan gainera, Van Gogh Alive erakusketa hasiko da Baluarten. Maiatzaren 31 arte egonen da ikusgai eta sarrerek 14 euroko prezioa dute. Bukatzeko, igandean, Aranguren Ibarreko kulturetxean aurrentzako zinema egongo da Ernest and Celestine pelikularekin arratsaldeko 5:00. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko Zazkel taldearen Estatu kolpea bideokliparekin utziko zaituztegu. Mila esker, ongi izan eta bihar arte.
hemen Espainia gaztean, goian bego, zuei musika onena jartzen! Eizu, aski da, altxatzeko ordua da. Hautsi lege zarra hemen da, estatu kolpea. Eizu, nahiko da, altxatzeko ordua da. Hautsi lege zarra hemen da, estatu kolpea. Eskaigi dute bazen garaia, goian bego gure esataria. Jada ez dugu gehiago entzuko irrati formula burugarbiketa. Hartu ditugu kaleak, lurrera bota zutabeak. Mendean ditugu zuen egoitzak gureak dira komunikabideak. Itxiak mugak, zutan kaleak, gaueko sirenen kera deia. Harri sendoen paretatzean, entzun ditzakegu zuen egoitzak. Belarriak itxita lerrotuta, kultura merkatariak. Hormaren hotza dute bizkarrean, zuen aroa amaitu da. Eizu, aski da, altxatzeko ordua da. Hautsi lege zarra hemen da, estatu kolpea. Eizu, aski da, altxatzeko ordua da. Zuek zarete kontrakulturaren establishmenta, ekintza ere ororen monopolioa. Deiam taldeak zioen bezala, The public wants what the public gets. Ta zuk ez zuez txintik egingo, konforte ere boren baitan itota. Zure buruko mermelada barkaueko irautzaren ajea, abestik askarroiei Eman sua! Guzti ospoa eta jantzi bindajea, zatoz gurekin gitarra alboan. Begi puntualen xedea gogoan. Botar, nasa, itxaron seinalari, Hortzak ez duturik ez egin kale. Eta lauzazpi Durangoko azoka, farlopa eta bilua. Hemen gepeka eta zazke landera zuen dirua. Bombak, fusilta, aizkorak, goma, bita, amonala. Angulak eta lanpernak izango da kolosala. Nazkatuta gaude egoerarekin, kultura hildar, aspaldi gainera. Betiko taldeak jai guztietan, berri txarra junda orain GPK. Ados ez bazaude atera zaitez korrika, zure patuaren kolorea gure lauzazpiaren beltza klika. Espainik gaztean egin zaitez ertzain, hashtag modernoak kokaina zantxan. ETV-ko reality showa joa norte eta zuemendik kanpora. Goia bego, obezina, obera. Aiztura, altxatzeko ordua da. Hautsi lege zarra, kantatu gurekin. Hemen da, estatu kolpea. Hartu ditugu kaleak, zuen aroa amaitu da. Eizu, aski da, hautsi lege zarra kantatu gurekin. Lotxagabe, esan ozen, aro berriari ateak irekin. Esan ozen, aski da, hautsi lege zarra kantatu gurekin. Lotxagabe, esan ozen, aro berriari ateak irekin. Esan ozen. Eizu, lotxagabe, esan ozen. Eizu, lotxagabe, esan ozen. Estatu kolpea! Eizu, lotxagabe, esan ozen. Eizu, lotxagabe, esan ozen. Estatu kolpea! Eizu, lotxagabe, esan